Lanien amare urte beteta, erabaki nauen kamara eta emeuko masterra daue itxia. Kriston esperientzia politxa izen da, oso aberazgarrixa. Nere ustez, zuzendaritza gaitasuna garatzeko antolaketa eta master oso aproposa da. Bertako esitzaileak primerakoa die, eta nere urteko kidiak, hori zalantza barik da masterreko gauzaik ederrena. Sortu gauen taldia, bizitzako esperientziak eta momentu danak, azkenien bai ikasten duzu eta ikusten duzu gauza asko eta desberdinak, eta horrek itxen dago masterra bera oso aberasgarri. Eta zalantza barik berriz behingo nuke, urtero behingo nuke, pena mereziru dau, esperientzia bitala da. Eta nire kasuen konkretuki, azkenien erabaki bat hartzen duzu nien, eta konprometitzen zaren nien, eta lan haitzen duzu nien, gauza gertatzen die, eta ez dakit masterra bat iberatik edo bestela, ez dakit togolan toketan zalako, baina masterra haitzen abilela, aukera profesional berri eta interesante bat aurkeztu jaten, onartu nahuen, aurrera inahuen, eta egisa esan, oso posik nahuen.